Bueno, ba, ez, ja bagoaz dena puntualtasunez, eta gaurko azkeneko saio hontan, ba ez dugu aldatuko, ez, berdin segituko dugu, ja bosterdiak emanak dia, eta, bueno, hementxe gaude denak, nik uste dut, asko kezkatzen gaitun gai baten gainean hitz egiten entzuteko, ez, egia da, ba, ikerketan gabiltzano ba daukagula sensazioa, ez? Gure osasun mentala ba nahiko gaizki dagoela edo behintzat nik inguruan ikuste dut, ez? Nerea iburuz igual gainerakoek esaten dute, baina bueno. Eta ba nik uste dut ez dala sensazio hutsa, ez? Izan ere, ba, gure lan baldintzak eta ditugun presioak, ba, hemen agertu dira nahin bagai, ez? Merkatua, klaro gero, komunikatu behar diogu gizarteari, ezagutu gaitzaten, presio asko ditugu, ez? Eta nik hitz egiten dut, egonkortutako posizio batetik, posizio on batetik, baina zer esanik ez, ez? Ba, ikertzaile gazteak zaretenok eta ba asko ze egoera kaskarragoan zaudetenok, ez? Ba, daukazuena, ez? Orduan, ba, gaiak pixua dauka eta justu, ez? Hemen daukagu proposamen bat, ba, gai horri pixkat heltzeko eta gaina, ba, irtenbide batzuk edo, ez? Alde batetikan, ba, diagnostikorako edo identifikaziorako gako batzuk emango dizkiguna, eta beste alde batetikan, ba, pixka bat hori bideratzeko modu ez edo itzeingo diguna, beraz, ba, ni behintzat irrikitan nago hori entzuteko, ez? Hortarako, bi pertsona ditu hemen alboan, ez? Ba, beinat garaio dugu alde batetik, azken boladan, ba, bogan dagoena, ez dakit ez, ba, sariak eta barrez, nire bintzat, ba, banekien itzaldea berak emango zuela, eta gero ez, ba, sareetan tokatu zait ikustea, ez, baina, bueno, bera ikertzailea da, eta proiektuen kudeatzailea, ikergaztea, bera ere, tesia 2022an defendatu zuen, ez? Eta bere ikerkuntza arloa ez da osasun mentala, izan ere, ba, hizkuntza gutxituen soziolinguistika, ez? Ikertzen du, baina ba badrama denboratxo bat eta aurkezpen eta argitalpen ugari ditu, ez? Bere alboan, ba, Eider Saragueta espero genun, baina sorpresak, ba, azken orduko gertakaria direla eta ba, Maider Galardi dugu, atzo hemendik izan bazinaten, ba, ezautuko ez zue, niretzat, ba, ezaguna kazetari bezala, ez? Zen, atzo, ba, ikertzaile bezala ezagutu nun, ez? Eta militante feminista bezala ere, ba, ezagutzen nun, ez? Hola, orduan, gaur, ba, hortatikan beste lanketa honetara etorri da, eta ba, ezagutuko dugu beste alor batean, orduan, ba, irrikitan entzuteko ze kontatzen diguten. Bai, nik hasteko aklarazio bat, ez da hemen naola, jo que se, de repente. Ez, barkatu, barkatu. Lehenago ere aipatzen. Bai. Esan dintu. Hola, sortu dalako, gero aipatuko dugu, ba, justo koinziditu dulako batetik bai beinat eta Aider, bueno, gai honi bueltaka ari zian momentuan, opik ikertaldeak ere, doktore gaion osasun, bo, buru osasunari buruzko ikerketa bat egindulako, egiten nahi zalako, eta aldi beren gu antropologia feministako ikerketa taldeko hiru ikergazte
edo doktore gai iaz antropologia feministako lehenbiziko nazioarteko kongresua intzan, eta bertan bazeon prekarietatea eta unibertsitateari buruzko mainguru bat, eta neskatu ziguten parte hartzeko eta holako ikerketa bat ingenun, ez hainbeste buru osasunean zentratuta, baino bai bueno, doktore gaiok eta ikerlari zein irakaslea ziberriok jasaten degun ba, prekarietate horri guztiari buruz. Orduan ikusita gauza batzuk elkar lotzen ziala eta ja gogoa bagenekan gauza batzuk elkarrekin egiteko talantzeko eta hausnartzeko, eta bueno, ba, hola suertatu da eta esan dut, ba, bai izan daiteke plaza egokia, ez? ba, elkarrekin egiteko bidea. Aurkezpenak eginda, aurkezpen gehiago egingo ditugu dena den. Bizka bat aurkezpen honen edo gaurko saio honen nondik norakoak ezagutzeko, Eider eta biok elkarrekin aritu ginen proiektu batean lanean, eta berak tesia bi urte lehenago amaitu zuen, eta ni amaitzen ari nintzen, eta oso proiektu intentsioa zen, eta orduan denbora asko genuen hitz egiteko, eta asko hitz egin genuen tesi batek zeukan karga mental horri buruz, ez? Eta bueno, elkarri laguntzen, zentzu horretan, zer muz daramazu, zer muz sentitzen zara tesia amaitu ondoren, eta, bueno, erabaki genuen ikusita zenbat jende ari zen sufritzen, zentzu horretan zerbait egin beharra zegoela. Eta zerbait egin beharra zegoela, ez bakarrik kontzientzia pizten, baina baita adibidez eskuartzeak martxan jartzen. Eta EHko Letren Fakultatean, doktorego programan, eskaini ziguten hitzaldi bat ematea, eta hitzaldi horretan, ba, gu gure bizitza kontatzen aritzen baino, pentsatu genuen, oso polita izango litzatekeela edo oso egokia ikuspegi soziologikotik azaltzea zer den osasun mentala doktore gaien kasuan, eta ikuspegi klinikotik hori nola islatzen den, ez? Orduan, egin genuen hitzaldia martxoak 15ean, horbean ikusten dituzuen Yolanda González Rábago eta Leire Pinedorekin. Eta bueno, hori zen orduan gaurko hasirako bostekoa, ba, hauxe, ez? Eta azkenean Yolandak, Leirek ezin izan zuten edo ezin zuten gaurkoan etorri, eta Eiderrek ere azken orduko osasun arazoatengatik ere ezin izan du etorri, baina esan bezala, ba Maider eta bion artean saituko gara besteek egindako ekarpenak ekartzen, bari, datu batzuk partekatzen eta aholku batzuk, konponbide batzuk, eta nahiko genuke saioan zehar ba, pixkat, solasaldirako tartea ere irekitzea, eta bati bat esan duen bezala aurrera begirako konponbide batzuk edo hori ere eskaintzea. Eta, bueno, bitxikeria bezala, oronak ez gaitu babesten honengatik, horrek ikustu zuen logo hain boro bila, baina bueno, nahi badu. Hori da. Bueno, eta azkar gidoia, hasiko gara pixka bat azaltzen edo kokatzen zer den osasun mentala ikertzaien eta doktore gaien artean, hori da Yolanda Gonzalezek OPIC taldearekin egindako lana, gero ikuspegi klinikoa, Leire Pinedok eman ziguna, bukaeran gure bizipenak eta partekatuko ditugu, alko balitz eta nahiko bazen dute zuen hitza ere jaso nahiko genuke, eta denon artean, ba, gutxienez pixkate honi buruz hitz egin eta jakin zuek nola bizi duzuen edo ingurukoek, edo bueno, gustatuko litzea guke horrelako plazatxo bat irekitzea, eta bukaeran irten bide batzuk proposatu nahiko genituzke baita zuen laguntzarekin ere. Bai, bueno, aipatutakoa, hemen ikertalde diferentetako jendea dago, eta kasu honetan Yolanda González Rábagok OPIC-etik heldu diote gaiari. Ez dakite zuetako batzuk jaso izan dezuen inkesta bat egiteko emaila edo, ba, doktore gaiok, bueno, ba, ontarako zen, ez? Orduan, ba, emaitza hoiek ikusiko dugu pixkat ze marko tan kokatzen duten beraiek doktore gai honeta osasun mentalari buruzko kontuak, eta gero baitare emaitzak zer nolakoak izan dian, egia esan oso deigarriak dianak. Galdera nagusiak, ba, hoiek zer baldintzatzen duen osasuna eta konkretuki osasun mentala, eta zergatik diran garrantzitsuak osasunaren gizarte baldintzatzaileak. Eta hemen berriz ere mix bat egingo dugu guk iazko ekainan aurkeztutako ikerketa horrekin, izan ere
Ba, kontuatu ginen prekarietatea edo egoera prekarioa ez dela bat, baizik eta prekarietatearen jatorriak edo prekarietateak askotarikoak diala eta elkar gurutzatzen diala, eta ez bakarri gurutzatu, baizik eta elkar metatzen diala, ez? Ni estresatuta baldin manago ez da bakarrik estresatuta nagolako, seguraski izango da alokairua ordaintzeko dirurik ez daukadalako, edo aldi berean ez daukadalako nahikoa informaziorik jakiteko doktoretza bukatuta gero zer egingo detenez, elkarrizketatu genitun askok esate zuten, bueno, tesia egin bitartean prekario, baino badakizu lau urtez kontratatuta zaudela, eta tesia eta gero zer, ez, egoera ba, incierto horrekiko edo horrek sortzen digun angustia, informazio ezaren prekarietatea ere bai, ez, bezakegu zuri ematen dizute beka edo, bueno, ikerketa, gu debaluatzen dugu gure burua beka esaterakoan, zeuan ja kontratu bat da, ez? Baina, bueno, hori imaginarioan ere hori sartuta badukagu, eta sartzen zea bulegoan lehenbiziko aldiz, eta hor zaude, eta inork ez dizkizu esplikatzen gauzak, eta geho iristen da buztua, eta derrepente entregatu behar dizkiozu Jaurlaritzari paper pila bat, geho irailan gaurrera igo behar, demok, kasu honetan, EHUn gaurrera igo behar dituzu ezak izema justifikante, eta ostia, eta udan eta oporretan harrapatzen zaitu, ez? Orduan informazio galera hori noski osasunaren prekarietatea preseski horri buruz arituko gerala gaur, eta bueno, ikergazten gauden ez eta euskararen ikerketarako balioaz balioan ikustete aipatu behar dela eta garrantzitsua dela, ba bueno, prekarietate linguistikoa ere bai, ez? Euskaraz ikertzea erabakitzen degunok, ba bueno, dazkagun mugak eta zenbat oztopo gainditu behar ditugun, ba beste hizkuntza hegemoniko batzuetan lan egiten dutenek, ba ez azkatenak. Baina, bueno, hori esan nahi nune, gizarte baldintzatzaileak askotarikoak diala, ez? Eta ba, askotan pentsatzen degula norberaren kontua dala, ezakite, depresio bat baldin badukazu edo antxietate bat baldin badukazu ze kontu individuala eta ze barrukoa, ez? Dan, eta, ba, bueno, hemen argi azaltzen da, ez? Gure osasunaren 150%a faktorez biologikoen edo genetikoen menpe ez dago, ez? Orduan, ba, hemen go, zera, Erromako zubia hortzar hortan, ba, ikusten ditugu baldintzatzaile sozioekonomiko eta kulturalek, ba, zer nolako eragina daukaten, bai langiroari dagokionez, bai hizkuntzari dagokionez, bai bizi eta lan baldintzei dagokionez, gero noski gure arteko harremanak, norbanakoaren bizi estiloak, eta gero ba, gureagoak edo diren baldintzatzaileak, ez? Adina, sexua, faktore fisikoak eta genetikoak. Eta hoiek denak, nik uste doktoretzan gaudenok hoie guztiak ba, hemen jartzen duna, ez? Bizi eta lan baldintza, jo, eske ni ezagik, tesiak dena abarkatzen du nere bizitzan, eta hemen beste inciso bat, nahi eta etorri naiz kamiseta honekin, ez gehiagik kejatzen naiz, ez eske testu ingurua gehiagik kejatzeko modukoa da. Orduan, hoxe. Gauza bera, ezin ditugu ulertu norbanakoari eragiten dizkiguten gauzak giza egituratzaile gabe, ez, eta azkenen ba, feminismotik askotan esaten dugun bezala zapalkuntza sistemek eragina daukaten norberaren bizi esperientzian, eta ez da gauza bera bezakit unibertsitateko irakasle 50 urte inguruko irakasle gizon eta txuri bat izatea edo ni izatea, ez? Nik seguraski hemen ahots bat daukat besteak beste bezakit euskalduna izateagatik eta txuria izateagatik eta nolabait ba bueno, eremu publikoan aritu izan naizelako eta horrek eman dizkitelako ba beste gaitasun batzuk zuen aurrean hitz egiteko edo ba ezakit Marokotik ona ikertzera etorri dan neska gazten testu ingurua, ba ez da berdina, eta seguraski ba tesia egitera iristen dan jendearen olakotasuna aztertuko bagenu, ba ideal hegemoniko hoietara gerturatuko ginateke, eta behin tesia eginda ere, ba seguraski ez dan mazea klase ertainekoa edo ez dakite emakumea baldin bazera, pues argi dago goi postuetan naiz eta tesia egiten ari geranetako asko emakumeak izan, ba gero goi postuetan ze hori gertatzen da, ez? Goraizaren fenomeno hori bapatean beruntzko joera dute
emakumeek eta gizonezkoek gorantzkoa, beraz dominazio sistema horiek eragina dute baita gure kokapenean eta gure osasun mentalean ere. Hain justu, Javier Padillaren Malestamos liburuak uste horixe dela azpimarratzen duna, ez? Gaur egun askotan pentsatzen dugu edo, bueno, 21. mendeko gaitz bezala definitu izan da antsietatea eta depresioa, eta gainera gure iruditeria kolektiboan horrela irudikatzen dugu. Nork ez du ezagutzen halako prozesu batetik pasatu den norbait, ez bagera gu geu, ez da? Eta zenbat zigortzen dugun gure burua mundu hontan horrela sentitzeagatik edo ez hain indartxu izateagatik mundu hostiloni aurre egiteko. Baina berak esaten duen bezala gaitz individual gisa saldu badigute ere gizarte egituren ondorio da. Eta naiz eta erantzukizuna jartzen zaigun norberari, ez, ba junterapiara, egin yoga, akupuntura, ezagut horre anarik badaka kanta bat zerrendatzen dituna makrobiotika liburua, konstelazioa, terapiak, sare sozialak, farmaziak, eta behin kontzertu baten kanta hori abestu aurretik esatezun, ba, nila nazkatutanago bidentez, nazkatutanago tarotaz, eta nazkatutanago ezakizertaz, eta antolatu gaitezen, sindikatu gaitezen, ez, eta borrokatu dezagun giza gaitzau eragiten diguten giza egiturei aurre egiteko. Bueno, pues Javier Padillak ere gauza bera esaten du beste modu batera. Hala ere, faktore horiek guztiek norbanakoan gan dute eragina eta horiei aurre egin behar diegu, are gehiago tesia bezalako prozesu askotan edo ustez bakartia den hortan, ez? Noizbait ere hasiko gara pentsatzen eta badakit, pues atzo Mariluzek esatezunetik eta ustez Iratxek dinamizatu zuen tailerrean ere atera ziala. Bueno, noizbait aste baldin bagea aitortza kolektibo horiek egiten, imaginatu bi eskutara egindako tesiak, eske, ez? Horrelako gauzak, agian beste era batera imaginatuko genuke edo irudikatuko genuke tesiaren prozesua, baina hain bakartia imaginatzen dugun, askotan mundua gainera etortzen zaigula, eta esango diazue bai, Maider, oso ados gizarte egiturek gugan eta gure egonezinetan eragina dakatela, baina geoni naiz nere burua salbatu hartetena, ordu neri berdintzait, mundua unolakoa dan, zulo batean baldin banago, ez? Precisamente ez dela bakarrikan gure burutazioa, baizik eta ja nazioartean ari diala gaiari buruz pentsatzen, gu hemen ikergazten plaza hontan hitz egiten ari gean bezala, nazioartean ere gaiari buruz hitz egin da eta gaiari buruz ere ikerketak egin dira. Nik uste ezakit, eta gaina gure generazioak badaka zerbait ona, eta da gaizki egon hauekiko ironia bat sortu degula, ez, kapa bat aparraite dugu, eta ni behintzate Twitterren eta Instagramen segitzen ditut olako meme kontuak, PhD student, ezakit zer, eta eske irakurtzen ditut, eske parrez deskojonatzen naiz ni bakarri, porque eske hola da, ez, irakurtzen eta oso nere sentitzen ditut horre aipatzen dian kontuak. Orduan, asuntoa da zergatik ez geran ari, hain ezagut, alako zurrumurrua baldin badago eta denok ezin egon hau sentitze baldin badago, zergatik gero ezgea kapazaba honi ezagut modu kolektiboago batean edo aurre egiteko. Ez dut esaten egon ezanik, ez? Horre ikerlarien asamblada badago, sindikatuek ere bere lan nahi duten, ikustete hori ere aitortu behar dela, nahiz eta ezan gai honi dagokiona zuzenean. Zein diren faktore nagusiak buru osasuna kaltetzeko unean?
Ba, ikerketaren arabera, hau gogoratu behar geha dala, doktore Gaioi egindako inkestatik ateratako ondorioak. Ba, ikusi arrisku faktoretako badala emakume izatea, gaztea izatea, maila sozioekonomiko bajukoa izatea, nik esate dut, jo, nik ez dut esango giza estrato bajuenean nagoela, baina dakat gogo bat tesia bukatzeko, eta ondo, osea, kriston presa dakat tesia bukatzeko, eta beste soldata bat edukitzeko, edo lasaitasun gehiagorekin iritsi alizateko hilabete bukaerara, beraz, imaginatu, are azpiratuago edo are pobretuago dauden giza taldeetan. Tesi zuzendariarekiko harreman txarra edo interes falta edukitzea, hori sarritan adierazi da, bakardade sentimendua lehen aipatzen genuna, paradoja baldin bada ere, denbora falta sentitzen dugu tesia bukatzeko, eta nik uste hau lehen informazioaren prekarietatea zitze egiten nun, eta inork ez digu esplikatu, ez dala bakarrik tesia egin behar degula, baizik eta artikuluak idatzi behar ditugula, klaseak eman behar ditugula musutruk, burokrazia lanpila bat egin behar degula, egonaldi baterako eskatu behar baldin bada zuezak ez eba proiektu bat aurkeztu behar dezula, igual etzerala eroso sentitzen egonaldiko destino horretan, zure tutorearen proiektu batean parte hartu behar dezula, eta bar luze bat. Eta baita ere, ba, bueno, unibertsitatea bada ez dakite egitura neoliberala den enean eta geroz eta gehiago, ba, inguru estresagarria eta lehiakor bat. Alderantziz, babes faktoreak edo gure alde jokatzen duten aldagaiak zein izan daitezkeen galdetuta, ba, hau da erantzun deguna edo erantzun orokorrak doktoretza ikaskuntza prozesu gisa ikustea, norberaren maila akademikoa ontzat hartza eta beste doktore gaiekiko harremanak lantzeko aukera edukitza. Eta lehen hau prestatzen eginean Beñatekin hitz egiten nun, eta galdetze zian, eta bueno, zuke zemuz dara mazu tesi proiektua, gero sola saldian agian gehiago sakonduko dugu, eta nik esaten nion, egia esan, nik pentsatzen nun zuen inkesta rebentatuko nula, porque nere guztia da ondo, ez? Eta pixkat ariketa inet pentsatzeko zergatik ondo. Eta karo, nina doktore, ikasketa feministen doktore programa batean, orduan, bueno, gauzak beste relax batekin edo beste era batean eta beste horizontalidade batean lantzen dian toki batean. Naho ikerketa talde baten, dala antropologia feministaren ikerketa taldea, eta hain zuzen ere, jerarkia hoiek nolabait orekatzeko neurria jartzen dian toki bat da, nire tutorearekin harreman erabat zuzenekoa daukat eta oso gertukoa, nik aukeratuet nire gaia, hori gertatzen dela beste askotan, jendea bere aurrez dauden proiektuetan sartzen dana, eta ni aintzatetxia sentitzen naiz, ez nire inguruan. Orduan, klaro, arrisku faktore batzuk betetzen ditut, eta noski ez dit bat ere laguntzen lehenen gurten 900 euro kobratzea 500 euroko alokairu batekin, baina egia da maila simbolikoago batean, baino egitan eusten ditena materialki ere inguruak asko babesten ditela, ez? Orduan horrek adierazten du, hainbat faktore badaudela ikusi egun bezala, ba, gure buru osasunean eragin nabarmena daukatenak. Eta hau da ja Beñatek azalduko du nola intzuten aipatu dizkizuedan kontu hau guztiak eta emaitza hauek gehiago xetuko ditu Beñatek. Esan bezala, hau OPIK ikerketa taldeak egin duen edo egiten ari den ikerketa bada, eta beraien helburua zen pixka bat ohartuta zein izan ziteken egoera EHUko doktore gaiekin, hasi ziren ikerketa bat egiten, kuantitatiboa eta kualitatiboa ere izango dena. Eta oraintxe bertan kuantitatiboarekin dabiltza, Maiderrek esan bezala, segurenik EHUko doktore gaiak bazarete jasoko zenuten esteka hau betetzeko, eta adibidez hau martxoren amaieran egin genuen aurkezpen hau, eta ordurako 525 erantzun lortu zituen OPIK ikerketa taldeak. Eta horra adibidez, lehenengo taula honetan agertzen dena da, depresio eta antxitate mailan ze zintzuk diren emaitzak. Eta, bueno, aldea dago, lehenik eta behin, depresioan 128%-ik dutela depresioa, eta 140,7%-ik antxitatea, orduan ja, abiatzen gara datu oso altuetatik,
Eta gero fijatzen bazarete, gizonen eta emakumezkoen arteko datuak ere oso ezberdinak dira, ez? Pixkat Maiderrek lehen aipatu dituen faktore horiekin lotuta, ez? Eta gero, ikusi daiteken beste alde bat da, bakoitzaren ikerketa dolan adarraren arabera datuak ezberdinak direla, ez? Eta horre, adibidez, zientzietakoek eta gizarte eta lege zientzietakoek datu okerragoak dituzte depresio eta antxietatean beste batzuekin alderatuta, ez? Eta, bueno, hau artekatu zutena nire harritu nintzen, esaten, aiba, ni arteak eta giza zientziakoak eta nire inguruan jendea oso gaizki dago, tala ere, batzuk asko zokerrago daude. Eta, baina, bueno, orduan, igual falta zaigu pixkat hitz egitea beste arlo batzutako egin, ez? Eta gero, beste datu bat oso interesgarria dena, eta kasu honetan oso adierazgarria eta kezkagarria, MHI-5 indizeak zehazten du batetik eunera zein den osasun mentaleko zure egoera. Eta EHUko doktoren... Eunda oso pozitina. Hori da, eunda dena ondo da. Eta, orduan, EHUko doktore gaien kasuan, bataz bestekoa 51 da, orduan, bueno, bost bat horre justo, eta Euskal Autonomia Erkidegoko populazioaren kasuan, 64,9. Orduan, berriro ere, alde handia dago, hiritarrekin bere horretan orokorrean ikusita, eta berriro ere, agertzen da, gizonen eta emakumeen arteko aldea, ez? Bai, EHUko doktore gaietan, baina baita Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, ez? Eta aurkezpenaren bigarren parte hau da, Leire Pinedok aipatu zuena, zoritxarrez, ez dago men, gainera Leire Pinedo askok eta askok ezagutuko duzu, ez? Twitterren ematen dituen aholku eta animo mezuekin eta. Eta, bueno, guk zorte hori izan genuen, eta pixkat, berak esandakoa partekatuko dugu labur-labur. Asteko zer den osasun mentala? Osasun mentala litzateke ongizate mentaleko egoera albidetzen duena, besteak beste, hor finkatuta dauden lau ataza horiek edo helburu horiek betetzen, ez? Adibidez, komunitateari ekarpena egitea, edo behar bezala ikasi eta lan egitea, edo ditugun trebetasun guztiak ezagutzea eta garatzea, ez? Eta hori lotuta dago doktore tesi batek edo ikerketa batek dituen berezitasunekin, ez? Eta kontutan hartu behar da giza eskubide bat dela, ez? Eta batzuetan, ez dakitzuek entzun duzuen, esan ez, jo, tesi gogorra pasatzen ari naiz, eta norbaitek helduago esaten dizu, ja, baina tesiak horrelakoak dira, ez? Eta ordaindu beharreko peaje bat, eta barkatu, giza eskubidea da, ez? Ez zertarako onbarra izemen sufritzen, ez? Eta, bueno, eragile batzuk buru osasunean, individualak eta sozialak daude, eta, bueno, lehen pixkat Maiderrek aipatu dituenez, ba, salto egingo ditut, baina adibidez badagor trebetasun emozionalak, estresari aurre egiteko estrategiak, bizitako esperientziak, hori individualen artean, eta gero ba, sozialetan izan daiteke lan baldintzak, bakardadea, eta bar. Estres egorei nola erantzuten diegun, estresa da egoera arriskutsuetan gure gorputzak ematen duen erantzun fisiologikoa, eta esaten da aktibazio hori ona dela, onuragarria dela, azkenean zauden bide gurutze horretan zure gorputzak eskaintzen duelako irten bide batez. Zein da arazoa? Estres hori denboran luzatzen denean, ez? Eta hor ja, hasiko ginateke osasun mentaleko arazo batetaz hitz egiten edo arazo izateko arriskuaz, ez? Eta oso lotuta dago baita gurekin edo gure lan motarekin burnout sindromea edo lanarekin erreta egotea, ez? Eta segurenik zuetako asko senditu izan zarete, ba, energia galerarekin, despertsonalizazioarekin, ja lanarekin guztiz urrunduta, atxekabetuta, tesi madarikatu hau, gai hau ari naiz jorratzen, baina oraintxe bertan ni fu ni fa, agian duela urte bete oso komprometituta zundenean, norberaren errealizazio basua, eta agian tesi batek daukana, ez, beste lan batzuekin alderatuta, egunetik egunera ematen duela ez duzula aurreratzen, ez? Eta ba, pasatu dira hiru hilabete eta ez dute zer aurreratu, ez? Eta horrek dakarren gogoa betetze
eskasa edo errealizazio basua, desmotivazioa eta barrez. Eta noiz bilakatzen da hori arazo bat, ba, sintoma fisikoak gaudenean, baina baita pentsamenduak eta baita jokabideak, ez? Eta hori izan daiteke, datuetan azalduen bezala, antxietaterantz jotzen duena edo depresioruntz, ez? Eta, bueno, sintoma fisiko batzuk aipatzearen, zuek nahi bozu egin horrela, baju, zuek izan dituzuen edo badituzuen, palpitazioak edo arnaz falta sentsazioa, edo dardarak, edo korapio ordaian, edo insomnioa, aulezia edo neke sentsazioa, nik aiz bost urte pasatu ditut nekatuta. Eta nire gurasoak emera guztien esaten, baina nekatuta, baina jo, hau da kejatzeko goa, eta zera, zuzte duze. Horregatik, lehen ikusi zuenean, esan dutu? Eta gero, pentsamendu dagokionez, neurrigabeko kezka kontrolatzenak, kontrola galtzeko beldurra, amesgaiztuak, kontzentratzeko zailtasuna, memoria falta, ez? Askotan, ez dakitzuen inguruan esaten duzen da, hor badaude bi esaten nire kasua da. Ez? Igual, tesia egin aurretik, zenbateko memoria geneukan, ez? Eta gero baten ematen du, ez daukagula ezer, ez? Eta ez dut, bueno, ez dut, tesiren errua da, eta jazta. Eta depresiori dagokionez, ba, tristura bizia, interes galera, energia falta, ez? Zure zaletasunez gozatzeko ezintasuna, gutxiago balio izatea, ezkortasuna, suizidio ideiak ere, isolamendua, aktibitaterik eza, ez? Igual, astea pasatzen da, eta zer egin duzu astean, egontzara ordenagailu aurrean, produktibitate maila oso aldakorrarekin, batzutan oso basua, baino, zure buruak daukan ez txipori, tesia bukatu behar dut, ba, ez dago zaletasunik, ez duzu gogorik ere ez da ere etxetik edo bulegotik ateratzeko, eta, bueno, bazkenean kurpil zoro bada, ez? Eta alarma seinale batzuk ere partekatu zituen Leire gurekin, baliagarriak zaizkizuelakoan, adibidez, etengabe do luzaroan triste, antxitateaz, kezkatuta edo utxik sentitzea, hori adibidez, utxik sentitzearena nire inguruan askotan entzun duan zerbait izan da, nik ere esan duana, utxik nago, ez daukat indarrik, edozein momentutan apurtuko naiz edo desagertuko naiz, eta hori ere oso bueno, alarma seinale bat bezala kokatzen zuen, ez? Gora bera emozionalak, energia falta gehiagizko nekea, bueno, horiek ja aipatuta daude, baina batzuk ere, adibidez, drogen edo alkoholaren gehiagizko kontsumoa, hori ere aipatzen zuen. Eta osasun mentala zaintzaren inguruan, besterik gabe, aipatzen zuen erregulazio emozionala, pixka bat egitea guk sentitzen dugunaren registro bat, eta saiatzea pixka bat rumiazioak edo gehiegizko etengabeko pentsamendu hoiek kudeatzeko estrategiak, ez? Eta adibidez, identifikatzea zeintzuk diren eragiten dizkiguten pentsamendu hoiek, jakitea pentsamendu hoiek zenbatetik duten egitik eta zenbat diren pixka bat gure egoera animikoak sortzen dituenak, eta horri erantzun bat ematea, eta bueno, ba, pixka bat buruari esatea, vale, listo, hau pentsatu duzu, eta orain jarrituko duzu lanean, jarrituko duzu kirola egiten, dantzatzen, kantatzen, dena delako, ez? Eta horregatik, ba, esate zuen lasaitzea, hitz egiten dugunan beste batzuekin, jakitea pentsamendu negatiboak ditugula, baina horrek ez gaituela aukerrago egiten, gure momentuko egoerak ekartzen dituela pentsamendu negatibo hoiek, eta bere horretan hartzea, ematea, ba, ez dakit, 10 segunduko minutu bateko arreta jakiteko nondik datozen, eta hurrengo gauzetan zentratzea, eta gero ja, ba, sentimendu hoiek adierazi ahal izatea, partekatzea, eta bueno, ba, laguntza behar denetan laguntza bilatzea, edo terapiera joatea, edo besterik gabe pixka bat aldarte horri buelta emateko gai izango diren ekintzak egitea, ez. Eta, bueno, orain pentsatu dugu solasalditxo bat egingo genuela hasteko, ba, gure bizipenekin lotuta, baino zentzu askoz gehiago daukala, zuek ere parte hartuko bazenute baita momenturen batean. Orduan, guaziko gara
gure gauz hitz egiten hori da. Kanpoan kafe bat hartzen arituko bagina bezala, baina altxatu eskua nahi duzuen momentuan eta bestela momenturen batean geldituko dugu eta ja zuzenan hasiko gara zuei begiratzen zuen mierdak ateratzeko Maiderrek esan duen bezala. Eta gainera zu zaude zure hirugarren urtean eta nik laster duela osea urte bete beteko da tesia bukatu nuenetik eta adibidez Eiderrek duela hiru bukatu zuen eta bueno bizipenak oroitzapenak eta oso ezberdinak izan daitezke eta Maider ez dakitzuk nola bizi duzun orain barrutik zuk eta ingurukoek edo zein da zer da orain sentitzen duzuna tesiarekin. Vale, bueno, nik lehen esan dizut atope gai honekin, osea, iruditzen zait prekarietatearen gaia eta noski lotuta dago buru osasunaren kontua doktore gaiokin lotuta erabateko zer ikusia daukala eta hala ere hausten detela zuen inkesta baitare behin, bueno, armairutik aterata edo nila fabrikatik nentorren ansiosa. Orduan, lehen iratxekin itzeiten, tipo, COVID-a etorri zarean etzen denare urdurigo edo hipokondria, ez esken nila banintzan, orduan nila oso lasa, osea, orduan, tesiakin gauza iguala, ez? Tesiak ez dizu egonezina areagotu, momentu askotan bai, baina lehenago ja banentorren alako esperientzia batetik, orduan, bueno, osea, banoa, bakizu, erritmoa hartuta. Nik ondo bizidet buru osasunaren aldetik iruitze zait inbertsio eta gogoeta haundia egin detelako honi buruz baina bai nik uste alderdi ekonomikoak eragin haundia dakala ezakit ba, 1000 euro irabazte baldin baituzu eta 500 euroko alokairu bada baldin bakazu, gehi terapia ordaindu behar baldin bazu, gehi joga astean bi aldiz baldin bazoaz, gehi hilabetean behin akupuntura, gehi lagunekin sozializatzea importantea da, ordun horrere afaltzea zoaz dirua gastatze duzu, gehi ba ezakit beste 1000 kontu seguru nire ongizate emozionala bermatz eko ite dituten gauza hoiek guztiak minusen gehatzen naiz. Orduan inberdetena da beltzean, zera ontaz ere gutxitza egiten da, baina beltzean lan egin. Orduan beltzean lan egin berdetenez, ordu gutxigo dazka tesia egiteko, orduan tesia egin berdetea aste burutan, orduan gero gaizki sentitzen naiz beltzean ari naizelako lan egiten, hau grabatzen nahi da, kontuatu naiz. baina, bueno, esan ahet, nork ez ditu klase partikular batzuk eman tesia egiten ari dan bitartean. Ez, gurpil zoro batean zaude, eta aldi beren, aizea, egiten zure ongizate emozional hori estable mantentzen segitzeko, lehen aipatu dituten estra eskolar guztiak. Orduan, ostras, hor eustea, ondo nago eusten ari naizelako, baina aldi berean horre gurpizoro batean kokatze zaitu horregatik. Eta gero badauden ezate faktore oso importante batzuk, eta nik uste ikerlario gure arten honi buruz hitz egin behar degula, zein dian praktika honak, zer pixkat gure lan hontan plazerretik zerbait egongo da, ez? Bestela ez genuk hemen edo ez genuk hainbeste sinistuko ikertzen ari gean hontan eta plazerroiek zein dian aztertu gure artean informazioa elkarbanatu, ba esateko hori praktika ona zein dian, jo, ba ni nere tutorearekin harreman ona edukitza edo ze tutore da interesgarria edo zeinek hartzen zaitu ondo. Jo, biok nahi baldin badegu tutore berdinarekin nola egin dezakegu biok ados edo egoki suertatzeko bioi. Ikertaldea nolakoa da, ez? Nik uste badaudela hainbat gauza askotan ezin diala erabaki, baina beste askotan bai erabaki ditzakegunak eta horrek seguraski gure esperientziaren kalitatea hobetuko du. Eta ni hortan saiatzen ari naiz eta nik uste horregatik ba ondo inguratuta gaudela, orain bueno, ezagik gaiari buelta batzuk ematen ari gehala, eta ezagik neri horrek, ni horrek indartzen hau. Zu. Bai, bueno, orain nik enuen galdetegia. Tragedia. Enuen galdetegia bete, baina segurenik datuak ez ziren oso onak izango.
Kontua nik lan egiten nuen alen Gasteizko udalean, ondo ordaindutako lan batean, baina hori ezen nire bokazioa, eta bokazioa zen hizkuntza gutxituen bizi berritzea, eta orduan dena utzi nuen, eta onartu nuen lehenengo lan prekarioa. Eta onartu nuen bigarrena, eta onartu nuen hirugarrena, eta onartu nuen laugarrena. Baina, klaro, 27 urterekin, 26 urterekin, esate duzu, horrekin aldut, eta gehiago, ez? Eta bapatean, zazpi beka deialditara aurkeztu nintzen, 7. lortu nuen Eusko Jaurlaritzako beka, eta goratzen naiz, zuzendari batek esan ziela, zorionak bainat, kristona egin duzu. Eta jasotzen dut lehenengo nomina, eta 845 €. Ba, nik kristona bezala beste zerbait ulertzen nuen, hau ez da. Eta baten aste zara konturatzen, ez zaizula iristen ezertarako, ez? Konturatzen zara, unibertsitateari buruz, esan zizuten hori guztiz gezurra zela, ez? Oso zaila dela unibertsitatean izan daitekela, zaila, toki bat lortzea, tesia ez dela, baserri batean, mendiei begira idaztea, irakurtzen duzun bitartean, infusio bat edaten duzun bitartean, ez? Eta pixka konturatzen zara zer den tesi bat egitea, ez? Eta nire kasuan goratzen naiz, bizitza osoko bikotean neukan, ni nengoen superenfokatuta tesiarekin, nire ibilbide profesionalarekin dena zen lana, eta, konturatu zen, agur bainat, eta orduan horre erori zitzaidan pixka bat neukan naipe gaztelu prekari hori, ez? Eta hor bere alaia erori nintzen depresioan, eta geroztik errealitatea zen ezin nintzela atera. Hartzen nuen baja, itzultzen nintzen, venga, ja, ondo nago, berriro erortzen nintzen, eta horrela, pasatu dira 3 urte, 4 urte, eta ez da, idien moduan daukatela bakarrik ikusten dutela aurrekoa, eta aurrean neukana zen tesia bukatu. Eta izkinean gelditzen ziren, nire zaletasunez gozatzea, nire osasuna zaintzea, eta bar, eta bar, ez? Eta egia esan, orain distantziarekin bizi dut, orain egia esan superrondo nago eta oso gustora nago, baina, ostras, nire bizitzako urte gorrenak izan dira diferentzian diarekin, ez? Eta ikustean nire inguruan zenbat jende zegoen sufritzen, egia esan oso mingarria. Hori, 845 €ekin ez zitzen iristen, ez dakitzutako norbaitek izan zuen epaiketa unibertsitatearekin, EHU-rekin, dirua ez digutelako ordaindu salario minimoa, gero IRPF-a, eta oso gardena izango naiz, baina nik azken hilotetan 10.000 € berreskuratu ditut. 10.000 € oso ondo datozkit, nez bat ere kexatzen, baina garaian jaso behar nituen. Benetan gaizki pasatzen nahi nintzenean, diru askatzen nahi nintzelako, enintzelako ateratzen afaltzera, reparo ematen zidalako, hilabete honetan ere beste 500 € galdu ditut, ez? Dira gauzak pilatzen doazenak, nik ere, pixka eta gertu diren horiek, ez? Tesiak ez horren aurreratzen, nire bi zuzendariak bajan, eta bar, ez? Baina, ezken daiz, ni bakarrik. Asko gara, edo asko daude egoera honetan, ez? Eta ez da astroak gurutzatu zirela eta batean nahi, baina titokatzen zaio tesi gogor bat, ez? Egoera bera edo sistema bera dago montatuta, lehen esaten zenutena. Piskat mugan dauden hoiei, piskat bultzatzeko, beraka bultzatzeko, ez? Eta orduan, oroitzapenak, nola ez, txarrak dira, baina orain urtebeteko distantzian, eta nik ere ja, buelta mandio dela, oso ezberdin ikusten da, ez? Eta asko posten ez bukatu nolako, eta ondo bukatu nolako. Nik ere haber bukatzen, hainbeste itzaldi eta azken momentuko historio tartean. Gero zuke, aipatu duzun beste gauza bat, ni asko kezkatu izan hauena da, bajaren kontua adibidez, ez? Ni dakidala, zuri unibertsitateak baja eman aldizu, baina zure ikerketa bekak edo aurrera segitzen du. Ez bada, ama izan zehala, ez? Ordune, antxietatearekin egonda ere, edo beharko bazen ditu ezagit hilabete bateko eten aldia edo, zure buruan dakazu denbora atzera doan eza erloju hori, esaten, baja hartu edo ez hartu, antzeko parecido.
eta uste dut horrelako gaiak ere gure artean hitzein beharko genituzkela. Igual bat ematek lortu du eta aurrekari bat ezarri dezake. Gero, honi guztiari buruz hitz egiten airean, eta gaina hemendik eta ezakit guk gure ikerketan ere kezka ugenekan, ez? Osea, nola posible unibertsitatean lana egiten egon, hau da, esango genuke gizartearen egitura, elitezko egitura batean, eta aldi beren elitista batean egon, eta guk kejatzen egotea, ez? Gure ikerketako batek esaten, ostra, pixka fuertea iruditzen zait, ni honi buruz kejatzen egotean, ere kuadrilakoa Lidlen kajera dagon bitartean, eta baldintzak, ba, ez dakit okerragoak, baina diferenteak, eta seguraski aintzatespen gutxiago dakanean Lideleko kajera batek, ba, unibertsitateko ikerlari batek baino, ez? Bueno, gu kontra esan horiekin guztiekin, eta asumituta edo, bueno, nere kokapena hau da, ez? Eta hemendikan hitz egitet, horri guztiari garrantzia kendu gabe, baino bai ateratzen zan gai bat da, eta osasun mentalarekin zer ikusia dakana da, ba, holako ambivalentzia batean gaudela unibertsitate ikerlariok, eta orduan sentitzen degula denbora guztian limbo batean bezala gaudela, hau da. Batetik, ezakite zuen familian superarro dauden tesia egiten aizatelako, baino nerian bai, como jo, lehenbiziko Fernandez de Agirre tesia egiten, eta aldi beren, zuk esatezu, baina sininez unibertsitateko azken mierda, aldi berean unibertsitatea da kriston toki elegantea edo akademia da kriston toki elegantea, zuk horratzezu uskeri bat, jendeak esatezu ze guai tesi egiten nahi zela, baina denbora guztin zuki nahi dugatu porque uste guet zaudela lanian, zuk ere ezakizu lanean zauden oez, porque etxetikan aizea eta ordune egun baten lizentzia hartzen dezu lagun batekin kafe bat hartzeko, baino gero asteburu osoa idazten pasatzen dezu, edo aurrekon bati entzunion, bueno, ja tesia aurkeztuko edete uztailan eta irurteta geho lehenbiziko uda librea. Da, nola, eta bai, eske, karo, nola, urtean zehar dituzu nahin beste gauza, pues aprobetsatzen ditut oporrak idazteko. Eta zan, bua, ez? Eta orduan denbora guztin gaude, mugan, osea, fronteran, esango dugu, ez? Bagea, baino ez gea, prekarioa gea, baino ez gea, leku elitista batean gaude, baino, baino ez gaituzte kontuan hartzen, edo bueno, kriston ikerketa talde guaia baldin badakazu, bai, baino bestela ni ezakit, osea, gu altzea bilera baten hola egon bi ordu, ez, inork ez dizu galdetzen ezer, eta geho bat batean idatzi behar duzu, hau, ez hain neri pasa, baino bai, nire lagun bati idatzi behar duzu zure zuzendaria sinatuko duen artikulu bat. Orduan, horre guztiak eta muga horretan egoteak neri angustia asko sortzen dit ere, ez? Osea, kejatu naiteke ez, antolatu gaitezke ez, ezakit, gaizki sentitu naiteke edo ez, gastatu dezaket dirua nere ongizatean inbertitzen edo ez, pixkat, bidegurutze horretan egoteak sortzen dizun nahasmen hori guztia ez zaizu iruditzen. Bai. Eta aprobetxatuz 10 minutu falta zaizkigula, ez dakit zuek zerbait partekatu nahiko zenuketen. Edo zer izan daiteke, nola zaudeten, nola sentitu zareten, inguruan ze ikusi duzuen. Egi izan polital, hor, justu atzen. Kaixo. Bueno, ba, zuentzako da, Bai. Bai. Bueno, eskerrik asko eta zorionak itzaldeagatik. Uste dut kongresu honetan zehazki ikusita gure ez da parte hartzaileon profila eta adina ikusita udela itzaldi guztien artean beharrezkoena. Sentitzen dut gainerako itzaldiengatik, ere bikainak izan dira. Ze bien quedo naizen. Eta bueno, batetik galdera bat Maiderrentzako, erakuste dezakezu zure kamiseta? Zer jartzen duen? Da, Merina Kristaldearena, eta jartzen du gehiegi kejatzen naiz.
Ondo. Eta, bueno, hori, eskerrak ematea ere zuen esperientzia kontatzeagatik, asko empatizatu dut, bueno, zazkizurekin bainat, gainera pixkat emozionatu naiz ere, baina, bueno, uste dut ere positiboa dela gure artean, esperientziak partekatzea gogorrak badira ere. Beraz, bueno, ba, eskerrak asko. Dena den, bueno, nire konta dezaket nire esperientzia edo luzatuko naiz. Bueno, simplea da. Osea, ni ez naiz doktore gaia, oraindik ez naiz hasi doktoretza tesiarekin, egin noen pasan urtean masterra, eta urtean gertatzen dena da, hezkuntzan nabilela, osea, irakasle ordezkoa naiz, eta nire asmoa dela, ba, etorkizun batean egitea doktoretza. Eta, bueno, eskatu dut FPU, diru laguntza, eta tol kristo. Eta, karo, nire sentsazioa da orain, eskatu dudala, eta ez naizela da mutzen eskatzagatik, baina presioa daukadala, dela, tokatzen bazait edo ematen badidate, gero, benetako erabakia hartu bar izatea. Eta, karo, pixka bat barnetik esaten dut, bueno, bagian, nahiago dut, ez eskuratzea. Eta patuak nigatik erabakitzea, eta ojala, benetan doktoretza tesiarekin ez egotea, nire merituak ez direlako nahikoak. Eta da batez ere, pentsatzagatik azkenean ematen badidate, eta klaro, zer izango da, zein izango da nire erabakia, eske ezetza bada da, aukera bat zaborrera botatzea bezalako. Baina pixka bat hori da nire sentsazioa, ez dudala nahi. Eta, osea, horrela da, benetan nire bokazioa da ikerkuntza, eta hezkuntza ondo nago, baina uste dut, benetan, nire arima beteko duen izango dela ikerkuntza, baina beste aukera daukat, beraz, kontradikzio bat da. Orduan, eta horrekin ere oso gaizki pasatzen dut, hemen esaten ari naiz, enplan, baina ez, osea, oso gaizki pasatzen ari naiz, horregatik, ez da presio hori a priori, hau da, meo joan sartu aurretik dagoen ere, burua ustea. Eta hori daukat, ba, karrerako hirugarren urtetik hasi nintzenean, ba, doktoretzaren inguruan pentsatzen. Osea, da, ezin dut horrekin, osea, sentsazio horrekin. Ez dakit ulertu den. Nik esango nuke, sortu beharko genituzkeela gune erosoak doktoretza egin ahal izateko. Osea, benetan ikertu nahi baldin baduzu, izatea plazenteroa edo behintzat ez izatea burua uste bat zuk egin nahi duzun hori. Eta gero ere niri asko balio izan dit, igual horregatik ezakat balio erantzi hori pixka mediokridadearen alde egitea, esan nahi dut. Nik tesia ite baldin badet, eta gero ezan me jarraitzen unibertsitatean, eta jarraitzen me kooperatiba baten, ikerketa kooperatiba baten edo kazetaritzara bueltatze baldin badet, super pozik. La urte pasatze baldin badia eta ez dela tesia bukatzen, pues nahiko nuke bukatu noski bai ez, baina inork ez dizu reklamatuko diru hori. Orduan, nik ustete, ba ezakit, mekanismo horiek edo aprobetxatu behar ditugula, eta gure tesia bizigarriak eta gozagarriak egin, eta horri buruz ba kolektiboki pentsatu. Eta zure meoiora itzuliz, uste dut garrantzitsua litzatekeela ikustea, zeintzuk dira egon daitezken arrisku faktoreak, zeinekin sufritu ezaken nik, zeintzuk dira nire baldintzak, eta ikusten baduzu benetan, alde horretatik ondo zabiltzala, ez? Ba, zure egoera ekonomikoa ona dela, ondo inguratuta zaudela, zure aurre ikuspena dela, zuzendariekin ondo joango zaizula, gustoko gaia duzula, eta bar, ba, gian, ba, zaude moduan esateko, bueno, uste dut ondo joan daitekela, ez? Baina itxu-itxuan hasten bazara, eta pixka bat aurre lanketa hori egin gabe, ba, gero hostia batzuk hartu ditzakezu. Orduan, nik hori gomendatzen dut, segun ze baldintzetan tesiako ondo joan daitezke. Baina, klar, horretarako, bete behar dituzu baldintza batzuk, edo zuk zeuk lortu burbuia txori, ez? Uste dut egoera ekonomikoa klabea dela, eta nire kasuan hori da eragozpen handiena. Gainerakoarekin nahiko konformenago. Baina, egoera ekonomikoa, eta gero postdokaren zulo beltzak sortzen duen angustia, ez da? Ez pentsatu horretan momentuz. Ah, bueno, ja. Zuk, lakaixa beka lortu behar duzu tesia egiteko. Baietz, eh? Hor kriston soldata, kriston baldintzak, hori da zure bidea. Non? Lakaixa beka, doktoretza egiteko. Bai? Bai, begiratu.
2.000 euro. Bai, gehi, ez dakizen bat, egonaldiak egiteko materiala, ez dakizer. Bai. Bale, ba, mi esker, ez daukat gehiagorik esateko. Beste norbitek zerbait? Ah, hortxe. Begoin alduna naiz, Jaurlaritzako postdoc beka daukat, norbaiti bururatu zitzaion 3 urtetik 4 urtera pasatzea beka hori, eta urtarriletik ona astean 45 ordu egiten dut lan. Eukitut bi aste 40 ordu egin ditudanak bakarrik. 35 ordu jartzen du nire kontratuan. Honekin esan nahi dut, postdoc bizitza are okerragoa dela. Ikusten duzu humore sartzen dudala kontua, baina benetan oso estresagarria da kontua. Eta askok esaten didate, ba, zergatik ez dituzu erantzukizun batzuk usten? Zergatik ez? Eta nire erantzuna da. Nik usten baditut, ni bezala lan ezgoraino dagoen beste batek hartu behar dituelako. Orduan, eta gero badaude beste batzuk, eta ziur gela honetan badaudela horrelako batzuk, ze, gertatzen da, eta son los que mejor les va la vida, alper utxak direnak. Eta igual, zure individualidade horretan, doktoretzan, zuk egiten duzu zurea, besteak egiten du berea, eta ez dizute molestatzen. Eta derrepente azten zara, taldean lan egiten. Bueno, ba, bosteko talde batean, ziurrenik bik egiten dute lan, eta bestek, bueno, eske klase de yoga, bizkarreko mina. Komprometitzen bazarete zerbait egitera, egin. Ez bazaudete ziur egingo duzuela esan hasieratik. Osea, benetan esaten dizuet, ongizatea eta zaindu behar dela, zalantzarik gabe, baina gu gara lehen erantzuleak, eta guk duku, guk bestekiko daukagu erantzukizunik handiena. Orduan, nik zorionez, eta hoe esan behar dut, oso ikertalde ona daukat. Doktoretza garaia, pues nahiko ondo egin dudala, 899,06 izan zen nire soldata bi urtean, baina bueno, ondo, aurreztu nuen eta dena. Alokairua ordainduta ere. Bueno, baina, eta aitortu behar dut, zuzendariekin beti izan dudala oso harreman ona, oso talde handia garenez, predok asko egon dira nire inguruan, eta orduan asko konpartitu izan dugu, Matiak aleko taberna guztietan ezagutzen gaituzte eta dokan zer esanik ez, hau da, eukidugu, doktoretzaren estresa, eta nik, zindagizuet dokan goizaldeko ordubietan, egon garela izegiten artikulo bati buruz. Baina, bueno, zergatik nahi genuelako. Orduan, nik sorte handia eukidut, baina benetan, postdoc bizitza okerragoa da. Honekin zer esan nahi dut? Guk egin behar dugu gure bidea alik eta erosoen. Eta ez inori trabarik jarri. Eta ez izan zu inoren traba. Eta bestela, eta ikusten duzuen ez, badirudi nahiko resilientea nahi zen, eta zorionez egia da, kirola egin, mendira joan. Eta, por supuesto, pintxo potea. Eta ez egin postdokik. Eta, doktoretza egiteko ere, alba da ez egin. Baina, bueno, ez egin, gustatzen bazaizu benetan egin, baina zalantzan bazaudete ez egin. Ja. Beste irten bide batzuk, bainat. Eman beste irten bide batzuk, bainat. Ah, bai, ze berez terdiak ira... Baina, zegi. Bai. Hombre, nik uste, bego baino mesu positibo batzuk... Ez dakigu, lehendik. Ez dakigu, baino, behitzat, esperientzia negatiboak izan daitezke, baino, gainerako mesu... Ba, justo ez doa ilurretatik. Nahi neban ekarri atzo ikerketa ikuspuntu feministatik tailarren nahi genituen ausnarketa batzuk, eta azkenean ez gara, hitz egin dugu asko prekarietateari buruz, baina ez dugu egin berba zelako inguruak diren unibertsitateak orokorrean, eta zelako botere harremanak dagozan, eta nik uste dut azkenean horrek eragin oso handia dekola ikertzaileen
buru osasunean, eta batez bere, ba, nire moduan, pertsona askok, dako guzenean, pues, gure mutxilak, eta ikusten dugu zenean, botere harremanak, gure bizitzatik ekarri guzenak, ba, unibertsitatean errepikatzen. Eta egon ginen eztabaidatzen, zelan dagoen ezjakintasun handia, egoera horrek salatzeko bideiri buruz, osea, nik adibidez Deustuko Unibertsitatean interesadeko dalako, ba, ikertu dut, badago ikastaroak eta badakitzelakoak diren protokoloak, nora jo eta holakoak, baina beste kide batzuk ez dauki informazio hori, eta azkenean askotan ikusten duzu zeure arazoa dala eta zeu jaten duzu, eta nik uste dut era horretako ba, erremintak eta bideak ezagutzea bere izan behar dela garrantzitsua, eta ba, unibertsitatek ez badabe egiten lan hori, ba, geure artean antolatuta egin beharko dugula. Eta ja, bukatzeko, demoraz justu gabiltza, baina nahiko genituzke partekatu irtenbide batzuk edo konponbide batzuk, estrategia batzuk, zuzenduta doktore gaiei, zuzendariei, doktorego programei eta unibertsitatei, horrela labur-labur partekatuko ditugu, eta ea ze iruditzen zaizuen, eta ea bukaeran bat emat gehiago gehitu nahi duzuen, bale? Doktore gaientzako aholkuak, balen beñateke aipatu duna, bakoitzantzako baldintza personal egokienak bilatzea edo saiatzea behintzat une horretan baldintzak aldik eta hobeak izan daitezen, naiz eta ezin den. Mugak zehaztea siratik, zuke aipatzen zenun mugak eta taldeetan norke zer egin nahi duen, ez bakarrik gure taldeetan, baizik eta gure gainean daudenei, ez? Nik ustete ba, ezakit, askotan ere apura ematen digu de sobra da eskutea, baina, bueno, pues, nahi eskintze bat nimaiate bigarren lauilekoan asignatura erdia ematea, 0 eurogatik, suposatzen dalako nere bekan sartzen dala, ba, igual ez esan behar dut, ze nere lana ez da hiruileko osoko asignatura baten irakasle titular bat izango banintzu ezela lan egitea, baizik eta asistentzia lanak egitea, ez, adibide bat. Tesiaren helburua zein den ikusitan ikustete horrek mediokridadearekin ere zer ikusia dakala, gaina geroz eta tesi ez okerragoak, baizik eta laburragoak iten dira, eta nik ustete ere eman behar diogula, ba, dakan garrantzia eta punto. Dispertsioa baztertzearena, nik ustete mila lan jartze zaizkigula parean eta tesia askotan aztu egiten degula, ondo inguratzea askotan ez dago gure esku, baino nik ustete ikerketarako inguru on batek asko eragin handia dakala ikusi da hemen ateriren adibideetan, eta prestatzea tesirako, bai, bueno, gero bizitza improvisatzea da, baino. Eta gaizki sentitu ezkero eta ikuste baldin badugu flojeatzen ari gala edo, ba, edo inguruak esate baldin badugu, ba, alik eta azkarren ezartza prebentzio edo kontentzio hori behintzat eta norabide egokian jartzea, pentsatu gabe honek guztia gure ikerketa prozesuan baldintzatuko duen. Zuzendari dagokionez, tesia zer den azaldu, ez tesiaren gaia, baina tesi bat egiteak zer dakarren, ez? Akordio logistiko eta pertsonalak doktore gaiekin, honekin, bai, bilduko gara, ez dakizen batean behin, nire konpromesua da, zuk zirriborro bat bidaliala, isa denboran itzuliko dizudala, zure zalantzak modu honetan argituko dituala, eta ez dadila gelditu limbo batean, eta ez dadila gertatu, ba, 4, 5, 6 hilabete behar izatea zuzendarien zuzenketak jasotzeko, ez? Batzuetan gertatzen da. Zuzendariaren ardura zein den zehaztuta betetzea, horrekin lotuta, aldik eta harreman horizontal eta zintzoena osatzea, gutxietsi gabe doktore gaia, azkenan doktore gaiak ere izugarrizko gaitasunak dituelako, segurenik kurrikulum oso ona, bere duintasuna, bere espektatibak, bere ibilbidea. Alkoalitz, emozionalki gaitasunak trebatzea doktore gaiekin horrelako ba, osasun mentaleko bolada txarrak edo sortzen direnean?
Eta gero ez da bakarrik pertsonen arteko historia bat, esan dugu egituraren kontu bat ere badata, ikerketa talde eta doktorego programek ere badaukate garrantzia. Nik falta motatzet eskolan geneukan orientatzailearen figura, ez, edo norbaitek pixkate gidatuko dizuna, ba ezaki bestera batean, inkluso burokratikoki, ez, baino hori norabidetze bat edukitzea. Ni ezak izanen gana joa adibidez nomina raro iriste zaitenean. Osea, ez... unibertsitateetan doktore gaien tokia bermatzea, askotan, bueno, hau bekarekin ere lotuta dago, ez? Ez baldin badukazu beka, ez zaude unibertsitatean, eta hor beste zirkulo bat sortzen da, baino beka edukita ere asko liburutegian daude, ez aholako toki nahikorik kideen ongizatea sustatzea, harremana ere sustatzea. Lehen aipatzen genuen botere harreman hoiekin lotuta, ba, zuzendari eta ikertzaile nagusien mespretxu eta utzikeria eta botere jokoan ikustet eta abusuak eta abar hoiek saiestea eta hoiekiko neurriak eta protokoloak ezartzea, merezimenduak eta egiletzat aitortza eta honi buruzko gogoeta bat ere egitea, ez? Zergatik joan behar duen ikerlari nagusiak aurrean eta ez egun beste buelta bat ematen gaiari eta igual gehiago merezi degun hoiek aurrean joan edo, bueno, ezakit horre egon daitezke beste mekanismo batzuk oraindik ez dituguna gehiegi esploratu. Porrota desestigmatizatza eta arrakasta ospatza eta honekin ere bueno, unibertsitatea munduko leku honena danaren ideia pixka bat ezakit unibertsitatea esanet ere akademia munduko toki honena dela pentsatza eta jakitea beste toki batzuetan ere lekua badagola eta leku honak ere badaudela eta ikertzen segi dezakezula. Eta erakundentzako edo unibertsitatentzako zuzenean berriro ere etengabeko orientazioa eta prebentzio psikologikoa eta batzutan badago psikologia zerbitzua, baina entzun izan dugu hor bertan eskaintzen den arreta ez dela, batzutan kasu batzutan ez dela egokia, ez dago la formakuntzari gainera osasun mentalean doktore gaien eta ikertzaien eta oro har irakasleen errealitatera egokitutako lanketa bat egiteko. Zuzendariaren dedikazioa bermatzeko erabakiak, nik hau duela gutxi jakin nuen, tesia egiten duzunean, zure zuzendariek ez daukate dedikaziorik zuk tesia zuzentzeko, baizik eta behin tesia bukatzen duenean, orduan oparitzen dizkizute kreditu batzuk, ez? Eta hori alderantziz izan beharko litzateke, ze azkenean zuzendari hori ari da bere lankargari eta denbora justu horri gehitzen beste karga handi bat, ez? Ikertzaileen prekaritatea duzistatzea, hitz egitea 900 euroko eta 1000 euroko soldata horiek ez lukete existitu beharko inon eta unibertsitatean ez da ere, eta are gutxiago epaiketetan aritu behar izatea dagokigun dirua jasotzeko, ez? Eta doktore gaien harreman sareak bultzatzea, bizkat elkarri lagundu eta elkarlanean agertu daitezken arazoi edo erronkei erantzuteko eta besterik gabe gure gertuko jendearekin egoteko, eta Maiderrek azaldu duen bezala unibertsitate eta akademia bizigarriago bat egiteko pausoak hartzeaz. Eta horrekin lotuta doktoretzen saretzearekin eta unibertsitate bizigarriago bat egitearekin propaganda pixkat egingo dugu, ueuri ingo dio propaganda, baina bueno, guri ere bai. Aurtengo udako ikastaroetako bat, ba, ikusita alde batetik hori antropologia feministako kongresuan egin genune hitzartzea, gehi, bueno, zueke ari zinatela hortan, filosofiako fakultatean ere batzuke ari direla gaiari buruz gogoeta egiten, ikerlarien asamblada badagola, baina, bueno, momentuaren arabera pizten da eta hitzaltzen dela, da ikuste genuen bat zegoela honi guztiari edo, bueno, gure egoerei buruzko gogoeta kolektibo bat egiteko beharra, eta orduan ekainaren 26an, ba, udako ikastaroen barruan alako jardunaldi bat antolatu dugu, ba, doktore gaiok edo unibertsitateko prekarietatei buruz jarduteko doktore gaion eta ikertzailea Siberrion begietatik. Eta hola ideia bat iteko, ba, lehenbiziongo da hola hitzartze bat unibertsitatearen neoliberalizazioari buruz, eta gero ja mai inguruak egongo dira, bai eragilek parte hartuko dute alde batetikan, sindikatuek eta ikasle asamladek,
gero egongo da pixkat Euskal Herri guztiari begiratu nahi diogunez, ba, Euskal Unibertsitate guztietako ikergaiak egotean nahiko genuke eta haien bizipenak kontatzea, mai inguru batean, arratsaldean ikuspegi personalago batetik helduko diogu eta ikusiko dugu ba, zer dan ikerlari izatea pertsona razializatu bezala, zer dan ikerlari izatea ama bezala, zer dan ikerlari izatea ba, depresio batetik pasata, ez, halako... aldagaia kontuan hartuta, eta gero bai interesatzen zaigu ba, bueno, estrategia komunak bideratzea, eta baitare lehen esan detena plazerretik zer daukan gure lanak ikustea, eta ordune bukatzeko alako dinamika bat egingo dugu ba, gaian habilitadorak edo diran Laura Muelas eta Sandra Castillorekin. Ordun, hori, gonbidapenan ez nahi baldin badezue, ba, apuntatu zaitezkete webuko, udako ikastaren webgunean. Eta bukatzeko, berezia denbora da esente lapurtu dugu, baina bat, konponbideren bat edo neurriren bat daukazue eta partekatu nahi baduzue, igual ja bagoazen bitartean menti.comen sartu zaitezkete eta beko kode hori sartzen baduzue, sartu dezakezue buruatzen zaizuen gako edo konponbide hori jarriko turain pantailan eta hori ba agian partekatu dezakegu, apuntatu eta horrekin zerrendatxo bat egin dezakegu, ba hobeto. Orduan eskerrik asko, esan bezala menti.comen sartu eta gero kode bat sartzeko eskatuko dizuete eta zerbait buruatzen bazaizu edo aldez aurretik buruan bazenuten, ba sartu eta saituko gara hori nolabait partekatzen edo nonbaiten gordetzen gero erabilgarri egiteko. Eskerrik asko. Bueno, claro. Eskerrik asko Beñat eta Maider, nik uste dut oso gogeta interesgarria partekatu dituzuela denontzat, segurazki segiko genukeen hemen, baina ba, zortziterditan dokan daukagu itzordua, kursala izten dute, batzuko handik biharko gauza batzu prestatu behar ditugu, orduan uste dut, ba, udako ikastaroetan eukiko dugula aukera gehiago jakiteko, eta hemendik kanpo zirkulu informaletan ere ba, egia esan jarritako aukera hori ere ona da partekatzeko bururatzen zaizuen guztia egongo harremanetan ba helarazteko edo ez ba beste gabe gero ikusten dugu elkar.